24. ipuina, lehoia eta hartzaina. Lehoitzar izugarri bat zebilela basoan larreen artean, sartu zitzaion aurreko oin azpi batean arantza, eta handitu agitz, errenka eta min handiekin baino ibili ezin zela. Aurkitu zuen hartzaina, eta nahi zion honi adierazi non min zuen. Eskatzen zion laguntasuna oin arantzatua eskainirik. Ikusi zuenean hartzainak bereganan zetorrela lehoia, sartu zitzaion ikara larria, eta gaitzik ez izatearren eskaini zion ardi bat. Ordea, lehoiak ez zuen ordu hartan ardi gozerik, eta bakarri bilatzen zuen osasuna eta arantza hura ateratzea, eta horretarako eraman zizkion hartzainari bularrera bere besobiak eta erakutsi zion oin minberatu eta arantzatua. Berehala igarri zion hartzainak zer nahi zuen lehoiak, eta beldur guztia joanik, hartu zion beso gaizotua. Aztertu zituen oinazpiko bazterrak eta aurkiturik arantza sartua atera zion poliki, eta gero garbitu ere zizkion barruan handituarekin egin ziren ur ustelak. Ikusi zenean lehoia ala sendatua, eskerrak eman nahirik hitzgabe milizkatu zizkion hartzainari eskugaina eta aldi batean egon zen bere aldamenean.